beisbolean jokatzeko? Ez. Saunan gabenian bizkarra igurtzeko? Ez tare. Txinatarren kapela? Ez. Laxoa da. Laxoan jokatzeko eskularrua. Gaur nirekin kozinatzera Gorka Urtasun dator. Laxo jokalaria da, eta bere esanetan ia laxoarekin jaio zen. Gozo ederra prestatuko dugu elkarrekin. Maspasa ur eta kanela karakolak. Gernikako kafeantzokiko arduradunen baserria bisitatuko dugu. Noeliak eta Jonek sagarrondoak eta urritxak dituzte beren baserrian. Sagarrak eta urrak jaso eta musutruken kafeantzokiko tabernan eskaintzen duten plater bat prestatuko digute. Gazta taula sagar mermeladarekin eta urrekin. Ondoren Gatikako Butrokoak proiektuko Ainhoa Elosegirekin egingo dugu hitzordua. Bere olioen arrautza ekologikoekin Ainhoa gailetak eta madalenak egiten ditu besteak beste. Gaur espelta madalena goxoak prestatuko dizkigu. Frutu lehorra jateko? Agian bai. Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txegaude, Gorka Tabilok, ongi etorri, zer moduz? Ongi, eta zuek. Oso ondo. Bueno, basekiak gozo salia izela, eta gaur ostiala ekenez gaina, zehose gozuen goi hau, karakola bat. Erki, bai. Bai, Bueno, kontau igu ze karrieken, zertako ekarrituken aparatoiek? Bueno, karrituzten bi erraminta hauek dire bi eskularru, laxoan jokatzeko, pastan malerrekan bizirik mantentzen dugun modalidade zarroi, eta bueno, bat luzia eta bertzia motza, bakotxak bere funtzioakin, eta bi pilota. Bikain. Adi lagunak, saio bikaina dator, eta laxua eta ikasiko deu, eta baita ere, gozogintzaz. Adi lagunak. Bueno, gaur ingoitugu karakolak. Eta karakolak iteko orea da kruasanana bezala, da masa bat hojaldratua. Eta hortako hemen dazkaun osagaiekin aurrena orea prestatuko dugu. Eta hemen dagau irina, gatza, azukre, ura, esnia, legamia eta gurina. Ingo deuna da dana naztu gurina esik, masa utziko dugu autolisis batiten, eta autolisia inorduko gurina pixkat sartuko jau, masa ingo dugu, orea utziko dugu erreposuan, eta gero erreposua eta gero, barruan gurin gehiago sartuko jau, kasu honetan pixkat aplastatuta, eta horrekin ingo dugu hojaldratua, bale? Masa hau izangoa, erabiltzena baina politanak iteko, karakolak iteko, kruasanak iteko da masa bat, gozua eta hojaldratua. Beste alde batetik gaurkoan nola karakolak ingoitugu maspasa eta urrakin, nola ez, hemen dakagu krema pastelera, kanela, maspasa eta urra. Ingo deuna da maspasak lehorrak daude, eta uretan jarriko ditugu beratzen, zehatikan lehorra sartzen baitugu barroa, ingo dugu gure krematikan ura lapurtu, eta lehortu ingo dugu gure errezeta ordun. Debai uretan jarriko ditugu, esan dugun bezala, ondo hidratatzeko. Gero hemen, 3 gauza dazkau iteko, eta bat da, bainua, esne eta azukrekin ingo deuna, bainua gainetikan, karakola labetik atatzen duan, baino botako jo, eta urra garrapinatu batzuk botako izkio, orduan hemen dago urra eta azukre garrapinatuak iteko, eta hau dana laguntzeko ingo deu katilu bat esne eta kafiakin. Hola, ja, kompleto, gozari kompleto iteko. Jatxarrik atratzen. Ez, oide. Bueno, zemuz moldatzea izizuk aldian. Bueno, ezkara inungo portentuak, baina, bueno, gozeik ez pasteko baina moldatzen gara. Vale, gozo gintzai emate aldiok. Bai, eman baino gehiago gustoko du. Gustoko, Vale. Bueno, nik emango jatena dek hemen. Boltxo bat emango jat, Gorka. Eta hemen ingoitukenek osagaiak naztu. Esan diaten bezala, azteko irina, azukre, hemen gatza, eta botako jok esne, ura, eta baitare legamia, bale?
Legamia botako zu puxketetan indagola, gero masan errexo nastuteko, bale? Zuk hori nastu, eta bakarrik ningo dugu nasketa bat. Ez dugu amasatuko. Da, nasketa batin, eta nasketa ondoren autolizi bat utziko dugu beha bakarrikan lasai erreposatzen, eta gero hasiko gea amasatzen, bale? Osa, hik nasketa intzak, eta nik aldi berian jungo nauk, bai uretan jartzen pasak, eta baitare baino martxan jartzen, bale? Erki. Ire kontu hau, eosin dudalin bakak galdetu, bale? Erki. Hortako gitxaudeketa. Bueno, eta aldi berian, kontatu iguk, ekarrieken modeli daun, nundik sortuek, guendikan asko golazte alda onda. Bueno, haunitzez, ez? Gerota gutxiago, gerota herri gutxiagotan jokatzen da. Baina, bueno, egerran azken urtetan nik uste berriz ere nahiko sasuntzu da hon, naizta bakarrik lau herritan bizirik mantentzen dugun. Vale. Eta, bueno, hoxe da gure... Zer herri dia hoiek bizirik mantentzen dianak? Pues, Baztanen Irurita eta Raiozko herrie, eta Malerrekan Donestebe eta Oizko herrie. Vale. Iruritetekan ator, ezta? Iruritarra, bai. Vale. Bikai, nik beste, bueno, ez txekia zehazki modalidade hau deken, oseratako modalidade, urnietan jolastu izan nilan, hoi da, ere bai, joko zuzen bat da, eta hoi errebotia izanen da. Gipuzkoan eta gero iparralden ere, errebotean jokatzen dute, eta bere garaian ere adibidez, Iruritan ere aitak eta bazuten taldea errebotean jokatzen zutena, baina hoi gure zonaldea mintzat galdu inda. Vale. Baina horrekin bat dator, nik uste den herramientake, bueno, aparatu nahiko antzekoa ziala, hola, nahiko zesta txikik bezala zian, ez da? Bai, han jokatzen dena xisterakin da herramienta bat askoz, edo aize pisu gutxiago duena eta hola. Aldizkiat hartu eskuan, ez da? Bai. Helduzakik hau, nahi baek, helduzakik hau, eta nik hau helduko jat. Luxe hartu dut. Vale. Eta nola aldatzen dira adibidez, hau, eta hoi, zergatik ditu gain desberdinak hain xabala eta hain motxe eta biluxe gaua? Azkenean lasoan jokatzen dute lau pilotarik, bi gibelian eta bi aintzinean, eta bakotxak du funtzio desberdinak. Gibelian eta aintzinean, zer hori, igual, aurrelari eta atzelari izango genean? Aurrelari eta atzelari, eta orduen atzelarian helburua da pilota alik eta urrunen botatzea, hortaz du luziago eta meharrago. Vale, abiadura gehiago emango zitzu. Vale. Eta aurrelariana gehiago da pilota gelditzea. Arrapatu ondo, ez da? Hortaz du zabalago eta motxago ere. Bikain, behitu, guk zestan, ohituta gaude ikustia olako historik, ez dakit, sumitzakin inda edo olakotan. Hontan, kasu hontan, larrua deka, bozta? Bai, hau da larrua eta, bueno, hau da modalidadean bertze araztuetako bat, ez? Lehenago hau ofizio zen, baina gaur egun ja... Ezin ja topatu erraz. Ezin da onteik bizi, orduen gero eta jende gutxiago dago, pare bat daude, eskularro egiten da. Eta adibidez, olakoak, norbaitek lortu nahi badu olako bat, nun lortzen dituzu? Nundik, zein, badago artizauen bat guandutan iten dituna? Badago Baztanaldean bat, eta Donesteben ere bada bertze bat iten dituenak, baina zail dago, ez da errexan. Vale. Eta kontatu jak, esan dezuela, bueno, hemen txelagako ditugu, vale? Earra, oso behitu zego horra dian, oso resistentiak, ez da? Bai, zaindu inbarria, baina ongi zainduzkero bizi guziko. Vale, eta kontatu jak, hori ordun ze xebu emate jozue, eta zaindu bihar ditu da? Bai, eta hola, eta bustitzen denian ere idortu, eta esate jakena, lauen kontra, nola jolasten dek, nola de kantxa, zer de frontoia, hau tenis, leheno larrian jolaste zan hau, ez da? Hoi da, lehenago pilotasorotan jokatzen zen, lehenagoko hartzainak, eta, bueno, gero herrire bajatzen hasi zirenean, edo jausten hasi zirenean, plazetara iritsi zen, ez? Eta orduen, lauen kontra jokatzen dute, joko zuzena da, bertze talde baten aurka, eta, bueno, helburua da, nola baitere, espazioa irabaztea, ez? Alik eta talde bakotxak irabazi behar du, alik eta espazio gehien. Hola, arauekin eta saltzia ez da bat ere errexen. Bale, baina, adibidez nik kontatzeko, bai, nik ere honituan nian, zeako hortan, tantuak eta dana desberdina, baina, adibidez, esango genian, lurrian tenis kantxa bat bezala markatuta dago, o ez dago lurrian nola daude markak egon? Bai, badago lurrian marra bat erdien, horrek sakian dako balio duela. Botatzen hasi oso gaiak aldi berian, Erki. Zer bat botako dut? Hori dana, neututazio, utzi pixkat, gio pixka bihar badago erabiltzeko, bale? Dana, pixkat ezik dana bota hori da. Bale, orduan, nola dago lurrian, o nola ziok markatuta historia dana? Ni botatzen jugo no, eta inazten pun, bale? Erki. Pues hoxe, badago marra bat plazan erdien, eta bueno, gero, behin jokoa hasten denean, talde bakotxak saiatu behar da pilota alik eta urrunen botatzera. Eta bertze taldea saiatu behar da, pilota hori ez dadin bere, nolabait ere, bere eremura
gehiagi urreratu edo? Gehiagi urreratu, hoi da. Vale, eta adibidez, gune horiek, bote eman aldu, aire nahi jolastea o nola jolastea? Bai, jokatzen alda airean, edo lehenbiziko botean. Eta gero ja, plazan barruan bote bat baino gehiago ematen baldin badu, orduan ja sartzen dira jokoan arraiak. Arraiak edo badiren hor bandera batzuk, Vale. eta bai, ez da bat ere erresa hola ulertzeko. Vale. Bai, ikusitare kostaitea, Bai. orduan ikusin beharko zegen duen. Bai, ikusita ere Ikasten kostaiten joateko. da, eta bai. Bueno, eta modalitate hau, erremonte eta zesta baino sarragoa da, ez da? Hemendikan ateratzen dira erremontea eta zesta eta hurrengo jokodanak, ez da? Adituek diote, hau dela pilota modalidadeik zaharrena, ez? Eta gaur egun zautzen dugun remontia zesta edo eskupilota bera ere, hemendik eratorriek Bertatik direla. datoz. Bai. Vale. Eta ikusi zuzuki adibidez historionekin frontoian jolasten? O ja frontoia ja zesta eta remontia pasadia? Bai, honekin frontoian ez da sekula jokatu. Honekin bakarrik plazetan, eta gero ja frontoietan jokatu dena izan da edo eskuz, palaz, remontia, zesta. Bikain, Ike bai jolastu izan dek pelotan, palan, zestan, erremontian, zer emate jok? Bai, nik eskuz jokatu izan nuen 21 urte arte edo, eta gero ja izan nuen remontean debutatzeko aukera, eta hortan ibili gara. Bikain, ondo, arrakasten bat, o txapelen bat, oso sekarri alde getxea. Zerbait ere badugu egina. Vale. Bueno, hemen gauzat esplikatuko ja, Betu, Betu, hemen indeu nasketa esan deten bezala. Eta guk eskuzai gainean, guain ogilak eta eskuziteko garaian etxian da, nasketa hau hartzek, eta Betu nola da, hola iten dezu, eta puskatu itea. Guain dago oso mokoso bezala, ez da? Baina hemen hau da egon da erreposuan. Berdina da, baina hau, hemendikan 20 minutura, hau izangoa. Orduan, hemen zeiten deu, Betu guain, irin pixka botatzen deu, eta ikusiko zue, hau, esan dizuten bezala, hola inda, puskatu iteala, hau hartze zuta, ja, Betu, behakin etortzea. Beha, ja, autolizia indu. Orduan, zer gertatzea? Guain, ateatzen deula maira, kasu hontan, eta hemen aztegea, ja, orea lantzen. Eta orea lantzeko garaian, Betu, eske, hau ja, beste historioa da. Hemen dana pegatu itea, eta hemen ja, nola irinak hartu duen bota dio unura eta esnia, hidratatuta dago, eta guain, gurina sartzen dio barruan, pixka eta aplastatzen dugu erresago nastutzeko, eta hemen hasten hau ja, masa egiten, eta horia prestatzen. Eta betu, ze itxura dakan. Hasiko baginan honekin, hasi, egongo ginen 20 minutu, eta honea iristeko, ion berko ginen, saiotiakin nahikoa izan da, bale? Ordu guain, astuko deu, eta jarriko jau plastiko txua gainean, eta reposuan utziko deu. Ingo eta amasatu gola, 2-3 minutu, eta nahiko izangoa, bale? Bueno, hemen txe, azkenengo ikusi ezu ja, ze itxura hartzen nahi dan, betu, beste minutu batekin listo ukikoet, beste parea buelta emango izkiot, eta bitartean jungo gea, Jon eta Noeliana. Eta Jon eta Noeliak dazka egundoko sagaztiak eta urritxak. Ikusi zele gutxukuna. Kaixo Joseba, Jon eta Noelia gara, Musutru Kafean txokiko arduradunak, Gernikan gauz. Gaur ez gauz tabernan, gauz guretzean, eta sasoien gaudenez, gure zagarrondoak eta urrondoak ezagutuko dituzue. Pasatozte? Gu kanpantxo bizi gara eta ontxe gauz batzen errege zagarrak. Honen motako zagarrondo dekoguz, 2-5 edo, eta gero hemengo aldean dekoguz 75 zagarrondo desberdinak zagar dago etxeko diez. Baina, bueno, guk erabiltzen ditugu mermeladak etxeko. Eta hau da, perdigon. Perdi? Zan hola. Hola. Hau batu dugu eta gero beste zagarrondoa batxera goaz. Pero tramantu gulu honegaz, fruitua batzen da, ez da bakarrik zagarra batzeko. Ze madariz ebe badekoguz eta limoiek bai, goiko partean badauz, honegaz hartzen duzu. Holan batzit ditugu, ze, klaro, jausten badira kolpearekin, usteldu egiten dira. Ze honen naturala dauz, ez dugu botatzen ez ebez, botikarez ez ezer. Mimo gazartu bizu. Bueno, aurton, zagarrak oso ondo dauz, asko ditugu, amak eitzen du zagar erreak. Baina guk, eitzen duguna da mermelada. Honegaz mermelada bat eitzen dugu, eta bestegaz beste mermelada bat, desberdinak. Eta erabetzen ditugu mermeladak horrek saltzeko, eta gero bebai ipintzen dugu tabernan gazta taula bat, eta han jartzen ditugu zagarrezko mermelada eta urrak ere. Zagarrak batu ditugu eta urrak batxera goaz. Guazen.
Ontxe gauz urrondo lekuen, ez da? Hemen dauz 4, eta horti betik ez dakiz zenba gehiago dauz. Hau zelan batzen da, lurretik, jausten dira eta lurretik batu bizuz. Eta, bueno, begiratu inbizu ondo, zuloa badaukate, kokoa dago barruan. Orduan hori ez da hartzen, bota inbizu. Eta, hotzarara, normalien bueltatxo ematen dugu egunero, eta batun lurrean daudenak. Batzen ditugu ez dakiz zenba saku, asko, urrak asko duguz. Batu ditugu ja zagarrak eta urrak, eta ontxe presatuko ditugu tabernak etxe ditugun gazta taula. Gure gazta taula egiteko, hemen dekogu osagai guztizek, ez da? Gure mermelada, gure urrak eta ardi gazta. Oso erreza da. Lehenengo, taula bat behar duzu, eta gazta zatituko dugu. Guk 18 urte daramagu ja musutruke gaz, eta pikote edo jateko gaz 3 urte daramagu. Dekogu ja kartatxo politxo bat, gazta dekogu ja zatitute, orain mermelada bol bat jarriko dugu. Mermelada hau da azagar ezberdinetako mermelada, beko partekoak eta goiko partekoak eginakoa. Holan jarriko dugu mermelada eta urrak, hemen aurretik, eta listo. Bueno, Joseba, espero dugu gure gazta taula gustatu izana, eta badakizu urrek ere joko asko ematen dutela sukaldean. Gero arte! Hau, pabikote, ze leku txukuna dakazuen, eta ze frutu jarrak ematen dizkizuen, Oso ondo, hori da, ondo zaituta daudela, ez da? Fruta arbolak, oso ona, horrela jarraitu, eta gu gurian jarraituko dugu. Mil esker lagunak. Bueno, hemen txein behar deuna da, hemen txedak hau ja horia, ja ondala reposuan, eta guen gurinan sartu behar dio barruan, bale? Baitu, hemen hartuko papeltxo bat, errexalogo ibiltzeko, nahiko ondila da, baina, bueno, moldatuko naiz. Hemen hartuko dut hause, zanpatzeko gure gurina. Hemen txere bai jarri behar ditut hauek uretan, esan dugun bezala hidratatzen. Hau iten dugu normalen urotzean, egun batetik bestea. Denbora gutxi dakaunean, ure pela jartzen bai hau erresago hidratatuko dira. Baina, bueno, hemen txe jarriko dugu. Urra sartu, bildurri gabe. Zeratikan, gero, soberan dauna kendu ingo dio, bale? Papel batetik pasako dugu, kenduko dugu soberakua eta barroa. Bueno, horrela jarriko ditugu hemen, eta beste alde batetik hau zanpatu beret. Eta ik gorka aldia jun laguntzen, behitu hauek esan dugu gero behar ditugula garrapinatu, bale? Osoikan garrapinatu berrian pusketetan nahi ditut. Orduan, iteadakakenaek hauek, bueno, pixkak, hola, erditikan eta gero hauek. Pixkaxeatu, ez? Bai, pixkatola, pusketetanin, eta pusketak txikik listo azkakenian, hemen bastarran utzi, eta gero sartuko xio horrea berriro, bale? Eta nik hemen esan bezala, inbiarten hauz jarri, eta zanpatu pixkat. Bueno, eta aldi berian kontatu ja pixka gehiago. Laxoan jokua gaur egun nola ziok esan dek galtzear bezala, baina, bueno, lau herri hauetan jolaste dala. Azkenengo urte hauetan ze gora indik, bera indik, mantentzen nahi zeate. Bai, mantentzen nahi gara, ez? Garai okerragoak ere izan dire, baina, bueno, azken urtetan, bueno, nik errango nuke bere larritasunean ere osasuntu dagoela, ez? Bai. Lau herri horietan nahiko bizik dago eta ongi. Eta lau herri horietan bizi mantentzeko, ze egiten duzue, ze gauza egiten dituzue, noiz dia lehiaketako, noiz jolastea? Bueno, plaza librian jokatzen denez, guraldi ona behar berrezkoa da, orduen apirila aire hortan hasten gara, eta abuztu arte txapelketa bat egiten dugu, 3-4 hilabete irauten dituen txapelketa bat, lau herri horien artean, eta hoxe da urteko zita garrantzitsuna. Eta zoik horregarrena, bale. Eta adibidez, jendia jutea asko ikustea kanpotikan, osea, jarraipena dago, edo ze... Jende haunitzek erakusten du kuriosidadea, ez? Zer den jokue eta jende haunitzek galdetzen du, bueno, gero baztanera ere turismoa gero eta gehiago dago, eta orduen plazar ere kanpoko jendia gero eta gehiago hurbiltzen da. Hoi gauza hona, bentsat, ez da? Bai, ez, dudik gabe. Eta adibidez, jolasteko garai hortan, jendia apostok iteitu, pelotan bezala da, o jendia, o nola funtzionamentua? Bai, bere garaian, bai, ez, bere garaian, bueno, Euskal Herrien kirol nagusia zen, eta apostoak egiten ziren, eta jendetza hurbiltzen zen plazetara, ez? Gaur egun, bueno, finaletan, bai,
zerbaitere jokatzen dela, baina, bueno, arras gutxi, simbolikoa. Vale, simbolikoa. Eta zuek zuen artean, Gu- afari jau amaiketako zeo jolastuko zuen, ezta? Gu gure artean ja oreakin ere Horeakin nahiko nahikoa, izaten ezta? dugu. Baina, bueno, gero pintxitoa bestia patziare ondo Gero etortzen, ezta? ohitura da beti partida eta gero pastu dena pasatuta trago bat hartzea bitalde. Ona. Bai. Vale. Bueno, geho basekia, bai, elkarte baten, lanian aizeatela, hau dana bultzatzeko eta aurrea jarraitzeko, ezta? Bai. Zer egiten dezu elkarte hortan? Bueno, pues Laxoa elkarteak baditu urte andana bat martxan dela, eta hor egiten duguna da, bueno, pues txapelketa desberdinak antolatu, batez ere hori aipatu datzutena, eta gero, pues, iaztik ere hasi gara pixket eskolak sortzen, ez? Ona. Ja, hasten garen jende gaztiakin, eta, bueno, gero etorkizunari begira ere, ja lortzen dugun emakumean presentziare bai Laxoako plazetan. Vale, osea, guen arte gizonezkoa bakarrik jolastu izan dezue. Bai. Azkenean lehenagoko ohitura hori jarraiki, pues, gizonezkoa bakarrik jokatzen zuten, eta bueno, oraindik hortan segitzen dugu, baina helburua da Emakumeak ere bai sartzea. Emakumeak ere noizbait ere plazetan egotea. Ze ona. Vale. Bueno, beituzak hemen, Indiatenek. Ikusi ezu nola sartuten gurina barruan, Gurina barruan dago, eta bueno, guen irikingo ezuk ikusteko, hemen gurina ja honeaino etorri zaigu. Izkinaino, orduan iten den diguain bat honea, bestia honea, eta orduan hemen dakau ja, masa gurina, eta hau da, ojaldratzia, milorriak horregatik iten dira, zeratikan, kapa asko daudenian, gero labian sartu, eta horri suelto gelditzen dira, hori da, horri horien bakoitzan tarten gurina zeola. Gurina labian lehortuitea, o urtuitea, eta azten da gure masa prejitzen. Vale? Horiek kasua eta horriek berezitasuna masa ojaldratuena, vale? Eta hemen ingo ziotena da guain beti. Plege bat itezio, sartu plege batin, eta itxi, eta osgailuan jartzen dugu. Bestela gurina azten da biguntzen, ikusezun nik golpekin eman dutena biguntzen, eta guain hasiko bainan beste bueltak ematen, ingo zan gurina gehiagi bigundu, atea, eta ja kriston triskantza, orduan. Beti oso ondo itxita, ez lehortzeko izkinak eta ez errez, eta hola txukun gelditzeko. Hau, osgailuan sartu, eta gero emango jo, beste plege bat, eta beste plege bat, 3 bider, bale? Venga, hau, osgailua. Bueno, paso ingo jau pixkat erremontea leheno esan dezu, bueno, gaina frontoi motxean nagusi izan dakoa zea, kontatu pixka zure garaipenak eta ibilitako historiak. Nagusi ez dakit, giarran remontean... Negala esan ziatek eta ez guan, Frontoi luzea, baina hobeki moldatu izan naiz motzean, azkenean txiki-txikitatik ibili naiz, 26 metroko frontoian, eta orduan, bueno, sentitzen nuen ere habitat naturala hori zela, ez? Eta, bueno, horre gerran ongi moldatu izan naiz, bai. Ona, eta, bueno, ze garaipenek harrituk eraman dituk etxea? Bueno, pues, iten zen mano-manoko txapelketa frontoi motzean, eta hoi 4 aldiz irabazitakoa naiz, eta hoxe, dira holan ere garaipen. Ona, hori banakakoan, frontoi motzean, banakakoan. Osa, bikotia etxe gustatzen jartzen, bikotiak izorratu itei. Ba, ez, moldatzen gaituk ere bai, moldatzen gaitu. Bikotia. Ona, bueno, hemen ingo jatena, baitu, Hau bai, gure jokua, gainetik botatzekua, azukre eta esnia jarri dugu hemen, eta ingo deunare bai, hemen utzi, eta pixkat, hau, osgailuan sartu behar dugu, baina utziko dugu hemen pixkat lurrunak jutia, pixkat epeltzia, eta epelago da honean, sartuko dugu osgailua. Bueno, bago, atxerrek etxarraka, Ondo aiaiz. Biatzik eta moztu, Eta gaur egun, erremontea, bueltatuko aiz, ez aiz bueltatuko, nola bil? Ez. Ez? Pare bat aldiz egin dut utzi eta bueltatu, eta listo, ja, nire erremonteko garaia bukatu da, eta orai gustora. Herrian, Laxoan jokatzen, eta bueno, hau bizirik mantentzea guretzat erra da, eta hortan batuko dugu inderrak. Eta zehazkiri, ez da gustatzen zaik gehiago jolastia, hor gehiago goxatzen dek, frontoiare bai gustatzen zaik. Bai, bueno, ni pilota dut ikaragarri maite ez, eta bueno, batez ere Laxoa ez, txiki-txikitatik herrian eta etxean bizitu dugun zerbait da, eta orduan kirola baino zerbait gehiago ere da herri horietan, ez? Bai, kirola, kultura eta gauza asko batea, ez da? Dena da. Orduen, bueno, hortan nahi gara orai eta gustora, konten. Bikain. Guain hemen jarriko jatenak azukria martxan. Garrapinatu egin aldezu sekula. Ez, eginez. Venga, gaur ingo jau, elkarrekan. Beitu, Hemen berdana da energia. Eta hemen ingo deuna da, beitu. Hau, nahiko topera jarri. Botakoet azukre erdilla, dana botakoet.
Eta botako jot ur tanto bat. Beitu, tanto bat ur. Vale. Eta hau hasiko gea karamelo egiten. Karamelo egiten asteanian, dana irekiten da dana nastuta donian, urrak botako ditugu barrua, eta nastu, eta nastu. Ez da gabestikan, Baina dago puntu bat, azukrek azten dia, aurrena dago likido antzea. Bueno, likido antzea, ez likido. Gero aztea, ja pixkat lehortzen. Eta hor dago momentu bat hor energia eman bertzaiola ondo, danak soltatu inbiardia, eta gero mantendu biargia moitzen, berriro karamelo egiten asteanian espegatzeko. Vale? Eta guain ikusten dezuen bezala, hemen hasi dau bere puri-purian irekiten. Eta hik esan dek, gozo gintza asko gustatzen ikera, baina itia gutxitekela. Arrozez nio mamila oso zeingo egointzat, ez da? Bueno, gauz basikoak, gauz basikoak, bai. Bueno, ikus, bale, babetu, garrapinatu egin behar dituzu, gaina zuen aldean hor frutu lehorrak ona zeudek, eta hau gauza aproposak egon negu guztien frutu lehorrak eukitzeko azukrez bilduta. Beitu nola da hon, hasi zaiguten irikiten, eta guain txeingo deuna baitu, Hau, hartu dena, hartu horrelaxe, bota barroa, eta guain dek momentua, hasi bergaitukena lasai moitzen. Lasai. Baina momentu bat egongoek, ja botazio ura evaporatuko ekela, eta hasi berko gaitukela egurra ematen, espeatzeko. Vale? Kusiko, hau txukuna, geho gainea, hau etxiano, konbidatu batuta, jogur pixkat gatzuko, mami pixkat, hau itezu, gaineti bota, De lujo, ez? De lujo. Bueno, eta ber, zeiten dezu, etxian gozo gintza zetokatzen zezu, zeitezu, fruta zurituta listo, o ze? Gorka, kontaiak dana, Bueno, ni gehierran txokolate zalea morratu. Bai, Vale. Bai, eta orduen, bueno, han iruritan ere badu txokolategi bat, eta bueno, haunitzetan errexen egiten du Aragan, eta erosita, ja. Vale. Hoirein berda, gure bizi bihar deu, eta ondo ziok. Dige, hogian garaian, eta pandemia garaian mundu guztia hogia etxen egiten da, eta guzin bihar deu guain, Bai. Bueno, ondo ziok. Bueno, egia esan, konfiantzazko gozogilea balin bakazu, ez da bezerro behikan. Ez da bezerro behikan. Bitu nola aztean, Hemen ikustezu izkinan ja karamelo egiten. Orduan guain da, ikusiko zu, guain da, momentu bat, dana peajo oso bezala, etorri honen ikustea. Dana peajo oso bezala daula, bale? Ikusiko zu guain, hasikoek askatzen bezala. Eta orduan, askatzen azteken momentu hortan, ikuste guain lehortzen bezala ide. Ba orduan guain, ja, beizak, Hola ite ziot, ikusi nola askatuko dian danak, Vale, ikustek nola guain ja lehortzen hasiek, eta guain askatzen aztek. Xurgatu indu dena, ez? Oide, xurgatuik, eta guain inberizki hau, granito guztiak, urranak, ondo soltatu. Ikustek nola da idian soltatzen. Baina guain hasikoek karamelizatze momentua. Eta guain egon bergaitu moitu, danak ondo karamelizatu arte, eta ondo karamelizatze janean, ingo dugu atea, etu hortxe, papel hortan gainean botako dugu, eta batzutan inbier da, batzuk eskuak inola askatu, osea, batzuk beti pehatzia. Bueno, eta hau hemen ia listo askau, eta guain, hau esek hemen ateako dugu, pixka kantidade handilo guain oitutan egiten, baina bueno, guain hau ingo duguna da, horrela xe pixka soltatu, eta listo. Eta bitartian guaz, eundoko madalena batzuk ikustea, gatikara. Eta hola ben berda, garrapina egiten nien, izerditan hasi berda, bestela ez dia ondo ateatzen. Bueno, guazen bertara. Kaixo Joseba, Ainoa Eloseginaz, gatik Butroe auzoan, hemen Butroekoak ustiapena dekogu, eta ekoizten dugu arraultze ekologikoak, kiwi ekologikoak, eta gero gozogintza putxue. Gure duzu ikusi? Bueno, haue direz gure oioak, 1200 oio ekologiko dekogu hemen. Hemen dauz bainatzen, lurrean, gustora, oio hauek ekologikoak direzenez, pentsua berezia da ekologikoa, eta orduan beraien elikadura da pentsua eta kanpoan harrapatzen duten guztia. Hau direz loman arrasakoak, 8 ordu egiten dutelo, egunero. Goizean normalean egoten direz lasai, barruen, denbora horretan normalean da arraultza gehien jartzen duten momentua, eta gero ja eguerditik aurrera urteten direz kalera, eta jaten dute, harrapatzen duten guztia. Bedarra, sixareak, bitxituak, gure dutena. Eta gero ja gauean, beraie bakarrik, poliki badoaz barrure, eta lo eitera. Oin gure badozue, goaz barrure, eta ikusten ditugu arraultzak.
Hemen gaude salkapen gelan, salkatzen ditugu pisuagatik, eta gero ja enpaketatzen ditugu. Arrautz guztiak marka bat dekote, ekoizpenaren enmarka, eta lehenengo zenbakia, ekologikoa direla esan nahi deu, 0 bat dekola. Eta nabaritzen da zaporean, azkenean oio bat posi bizi bada, bere arrautzak azkenean gozo-gozoa direz. Bueno, eta hain gure badozue, arrautz polita hauekin prestatuko dugu errezeta bat. Gaurko proposamena espelta madalena dira. Horretarako behar ditugu espelta urune, integrala eta zurie, legame aputxu bategaz, oliba olioa, gure arraultzak, limoie izukua, jogurta natural bat, agave siropea. Lehenengo behar dugu arraultzak. Nahaztuko ditugu. Jarraitzen dugu agave siropeagaz. Bueno, oin bota behar dugu oliba olioa. Oin botako dugu jogurta naturala. Bueno, oin ja botako dugu urune. Hasiko gara pizkanaka botatzen. Oin azkenengoz, limoizukoa. Bueno, hau badago prest. Oningo duguna da moldeak bete. Gozogintza etorri zen aputxu be de rebote. Momentuz gaude egiten gaietak, eta gero madalenak, espelta madalena hauek, eta gari urunega zein dako txokolate madalenak, edo madalena limoizko madalenak, edo bisaporezko madalenak. Bagoaz labera. Amazortzi minutu beranduago, ateratzen ditugu madalenak, prest. Bueno, Joseba, espero dut gure espeltako madalena gustatzea, eta gure dozunerako hemen gaude, butroekoak. Agur! Hau painoa, eharra, itxura madalena horiek, Bai, probatzeko modukoa. Ai, ama, txapelkete mirko genuna, karakola, madalena, karakola. Bueno, bilak eharra zeuru. Bueno, ni banijua, gure masan bila, eta hemen bi gauza gehatzen zaizkigu amaitzen juteko. Bale, azteko eta behin, hau luzatu biharret hemen, eta beste gauzatxo bat inbiharrete bai, betu. Hemen ura jarriko martxan, epeltzen. Lehen esan dugu prestatuko duela kopatxo bat kafiana, ur gehiagi gabe. Ur honekin ingo duguna da, bai azukre eta bai, hau da kafe soluble, bale? Eta sartuko ditugu, ondo naztuko ditugu, pixka apartzen danean, ingo dugu gauzatxo bat, eta hau zure kontu utziko gaine, ikusiko zu. Hemen, emango jau goraka, bale. Nahiko, martxan, hau ingo duguna da, atera mendikan, irina bota, eta martxan jarri. Hemen indakau ja, 3 plegek inda, bale? Lehen esan dizu plege bat indeula, bikoitza, indeu beste bat eta beste bat. Eta hori, etxean iten dezuenean, inbiar dezu plege bat eta beste iten dezuen bakoitzian, reposo bat, ordu erdi, 3 ordu laurdenekoa. Zeratikan, gurina ostutzeko, masa lasaitzeko, eta berriro beste plege bat, hau, zuk, estiratzezun bakoitzian, deitzen da, bueno, okindeiak eta zeratu, korrea hartzeula. Korrea zer da? Zuk hasieran masa hau egiten dezu horrela, eta behian gelditzea. Zuk, aplastatzen bazu mordo bat, eta korrea hori kentzen badio zu, ze gertatzea? Lixo, lizuna. Hola itezu, eta betu korrea, betu bere aldeak adi joala. Ba, orduan, horregatik ezin dezuin plege danak, bata bestian atzetikan, zeba masak ez dizu guzten, bale? Eta hemen, garrapina dudan gatikan pixka berogila dago maia eta izorratzen nahi zeit. Hoire kontu zibili biharrea. Bueno, horrela xe, estiratuko deu. Bueno, hau ire kontu, utziko jatemen pixkat estiratzen. Buskatu gabe biliai, lasai, bale? Venga, tira aurrea eta tira atzea. Eta beti erditikan, unia, eta erditikan, area, bale? Eta ni hemen ingotena da, betu, esan detena mazpaxai urak endu behar dioula, hemen txedakat, botako dugu honea,
eta kenduko jau soberan dakan ura. Eta hau ere bai, ostutzea sartuko deu, egon behar dulako, otzotzak gero botatzeko gainetikan. Bale. Bagoaz, haber ze gehiago falta zaiten. Kafetxuan amartxan jartzia, bale. Kafetxuan egiteko, hemen jarriko eta horrela, botako itonea azukria, botako kafe solublia, eta gero botako zigonea. Ura berua, eta ingo deu, martxan jarri oire bai. Vale. Eta hemen, kendu diot ura, baina ura kendu behar zaio ondo. Soberan dakan ura, ondo kendu behar zaio. Ordu hemen jarriko papeltxo bate bai horrela, horrela jarriko deu, iten dut horrela jarri, eta garbitzera, eta soberan dakan ura, horrela zanpatuko deu, eta kendu ingo dio. Hortxe utziko deu, zurgatzen soberan dakan ura. Bale, zemuzua? Ongi. Bale, oso ondo. Bale, hartuzak hause, eta hau irekontu. Guain jarriko du, bale? Ondo aiaiz. Hemen ematzu, pixkat egur gehiago mamertxo, bar. Zanpatzen dugu pixka gehiago. Karakola uste nahiko potolo kateako diala, baina goxo kateako dia. Hemen esnea dozerme bota hori gu? Hor guain ura botako da. Irekiten hasi da, horrela xe, eta hori ingozuna da hori nastu. Gutxi behar du, Bale, nastu hola xe, hemen txutzikoet, pixka gehiago bihar badau, erabiko. Eta hori eman bildurik gabe, pixkat hasi bezala egin behar du, pixkat arrotu, bale? Kusiko zu eze kafe goxua ingo deuno. Kusiko zu eze berezia. Bueno, eta gorka aldi beria, venga, itzaiten jun behar gaitu gire kirolari faseta honei buruz. Zema, oso kirolari jaiz, mendi lasterkari jare bai. Bueno, lasterkaria kiroltzale amorratua naiz, eta bueno, bombardeo batera puntatzen naiz, eta duela ja pixko bat pilotari bizi hori alde batera utzi nuenetik, hasi nintzen ez, bertze gauz batzuk probatzen, eta bueno, bizikleta probatu nuen, mendian ere lasterka hasi nintzen, eta ibiltzen naiz, eta bueno, gehiago lagun artean, gero proba batzuk eta egiten ditugu, baina bueno, inungo helbururik gabe. Txapelka, bale, lehiatzea jute, baina izan oteko, guzta oteko, eta ez... Eta gero, bueno, lagun artean batez ere. Vale, eta hor korrika mundu hortan ere baizet, tokatu zai garrakastaen bat, Ez, hor, del montón, baina pixkoa behitiko ditu gainik. Vale. Bueno, hemen behitu, hau esegre hola segarriko ditugu, pasak horrela segotat ditugu, vale. Uste ja, dakaula hemen dia dana botako ditugu, horrela xe, tera honea. Bueno, garantzitsua da, ura batzen badego hemen, gero kalte iteigu, Soberan dagoen ura, kenduen behar da. Vale, izkina ino botako ditugu. Beixago edo... Behitu goiz, abez gauza txukun indeken. Vale, guain hori hor txutizak bazterria. Eta guain beste gauzat emango jatiteko. Hemen daka gela pare bat. Gaitu, A ver... Gela pare bat. Beti gela ona bihar da, Sustakin. Gaitu, atu hor dakasun trapua. Iriki trapua. Vale. Guain, itxi trapua. Eta sakito bat horrela inoez iesteko, vale? Hau horrela, heldu? Vale? Eta guk pikadora etxe dunean hola iteen nun, arginen nun, guain da urtea. Asko eta asko, behitu, hartu hola, eta guain, behitu. Hola egin, eta... Bilduri gabe eman. Bai, bilduri gabe eman. Hoitek eta. Vale. Eta hemen jarriko duguna da, bai, burra batzuk barruan. Hoitek. Eta bueno, orduan, mendila ere bai, segute zaik, lasterketa egitea, oinez ibiltzea, mendila onjo bila bai. Bai, bueno, denetai pixket, eta ibiltzera ere haunitz joaten gaitu, eta ibili izan gara haunitz mendian eta hola, eta bai, inungo, hola, gustatzen zaigu, asteburu pas ere haunitzetan joan izan gara, kuadrillatxo bat ere badugu hola afizio berdinakin, eta hoi da. Vale. Bueno, hemen ja ikusten dezuek karakola sortzen nahi gehala, Batoz gure karakola, eta hemen iten deuna betu eskua guain busti, orea ondo guzti hemen, ondo peatzeko, ez askatzeko, eta iten deuna azkenengo buelta eman, horrela zeutzi, eta kasu hontan, hemen txe, ni nahiko potolo esan detin deula, eta hondik ateako dia, eta ber, zerradun labanakin gustatzen zait, baina, bueno, ez da gaten. Ingo detena da, betu, puntxaken du, vale, eta hemen ja, horrela zeiten deu, eta hau esedia karakolak, baitu, hola esedia. Eta ikusten dezue, bezala, ontxerak utziko ja gorka, hemen ja,
Ikusten duzu masan barruan nola dauden ja Bai, kapa kapa desberdinak, desberdinak. Hoi egingo dira arrotu, eta gero ikusiko zu labetik ateatzen dienean zetxukuna geldituko Zurra. da. Hemen ingo deuna da, horrelaxe, 3 jarri, 1, 2, eta 3. Garrantzitsua guain, hau nekin behar du fermentatu. Vale? Hojaldre baten aldian, adibidez palmera batzuk, edo hojaldre normalak, ez daka legamia ikan, ez du fermentatu bihar. Ingo berko genuen moztu, eta ja labian sartu. Baina honen nola legamia dakan, aurrenen bihar du arrotu, eta hasita gero sartuko dugu labian. Orduan guain, aber hortzelakasun, ona. Bueno, eta hori, guain hemen jarriko dugu prestatuta, Hemen bota. Oidek, bota, ia goraino, jela, ingo deuna da. Oidek, a ver, igual, horrela, iriki lasai. Iriki horrela, jende ikusteko nola behatu dan. Oidek, eta hemen jarri, lasai. Vale, eta guain ingo deuna da. Falta zaiguna da. Hau, jarriko deu plastikokin, ez lehortzeko esan dizuten bezala, eta honek 2 ordu edola iraungo arrotzen. Vale? Baina ni badakat bat prestatuta guain, zuek ikusteko nola arrotu behar duen. Beitu, plastikokin daude, Guain ingo jotena, beitu, plastiko aprobetxatzeko, ez bestia gastatzeko, gauzatxo bat ingo dugu. Ingo dugu nada, hemendik hankendu, ikusten legorka, nola arrotu dian, Bai. Burre arrotze gaitu batzuta, baina hainbeste ez, Hainbeste ez. Bueno, jarriko jau, beitu, plastiko kenduko jau, eta beitu nola da, ikusten zuia hemen gurinean markak nola dauden horrez, eta? Eta hemen izan detena, ingo dugu nada, guain, aprobetxatu hauek jarriko izkio bonei, hemen, bueno, gero txukuna jarriko guain, aizik ez hartu da dila, aizik ez hartzeko, horrelaxe, bale, eta hau guain, kanpora. Hau guain eonda pare bat ordu. Etzai gustatzen izatea fermentatzen zenba denbora bihar dan. Inbihar du bikoiztu. Segun ze, etxia balin bakazu 30 graduta, segituan jungoa. Etxia balin bakazu 15 graduta, ez da arrotuko. Orduan beti hon behar du, 24 gradutik gora, beti labe onduan, zu onduan, leku epel batean etxian, eta hau guain txingo deuna da labian sartu. Labian sartuko deu, eta 12-15 minutuan listo egongoa. Ordu ningo detena da, 180 graduta, hementxe sartu, eta martxan utziko deu. Segituan, eukiko deu prest, lehen atera, baino gainetik bota, garrapinatuk bota, kopatxua prestatuko deu, eta dastatzeko unia iritsiko zaigu, bale? Venga, itxoin segundua, eta guantxe gatoz, labetik ateatzen deunian karakolak. Bueno, lagunak, eharra usai ateatzen nahi dena labetik nahi, Somatzen nahi. Aber zen musko haundiak indian karakolak, enik esaten, jago sotik juten bazete, haina hundiak ez dira izango, Goxuak bai, igual, baina haina hundik, ai, ama! Eharrein dugu, gaur indi hau bastango tamainua, ez da? Bai. Ala behartzen gainera. Pastela emate ikarakola berreni. Eharrak indizkiu. Bueno, eta guain esaten zutena hori, bero dago, lehen utzi dugu zukua hemen barruan sartuta, eta guain gusta zaitena, gero gauzat esango izu ere bai. Kanela esan dizu leo krema gainetik bota nula eta astu inzait, eta guain ningo jau gainetik pixka bota eta listo, bale? Pixka botako zigola gainetikan, kanela pixkat, bale? Eta hau gustura, kanela salia kanela botatzia, eta ez dikena nahi, batez. Eta hemen, guanite jaten nahi, betu. Eta esan dizu ez mesela, hau ostute danean, betu ja, ze kurruskari gelditu dian, beti tendet, esku batian, hause, eta bestian hause. Orduan, hartu, aurrenengo vuelta eman, eta ikusi nola daun bero, eta inberdikola, Zergatikan, beha lehortzeko, eta txukun gelditzeko, orduan, nola ez dezut. Eta guen ja, kurruskari bezala, botatzen zizkio, garrapinatuak. Jazta, indiu gaurkoan. Beitu gorka lagundu jak. Bota horrea esnia. Esnia bota, ia goraino, gela tapatu erte, bale, hoxe. Eta guain, azkenengo ikutu emaio gorrei, kafetxua nahi, eta bota gainetik ebai. Dana, dana botako jok. Bale? Horrelaxe. Erra itxura Haure bai horrelaxe. Eta tiki-taka. Gaurko historia, bukatu ju. Hau partidu baino lehenu ezin de karakola baja, baina geho igual bi. Tokatzen direna gero. Bueno, hemen txingo jaunaek. Hemen txegarri, platertxo
txurillan jarriko deu, karakola ondo ikusteko. Hemen dingo deuna da, guain epela gaude eta mendikan hartuko deu horrelaxe. Hemen etorri hai. Eta ikusi zu hemen hojaldratua nola indian marka hauek. Hemen zeuden gurina, hemen masa. Gurina, masa eta hor ikustituk. Bueno, ba hemen txein deu. Baitu hemen pajita jarriko jau. Oiek. Errealekua bazpare. Eta hemen txe, karakola. Eta eundoko kafre freskagarria. Bueno, eskerrik asko. Zuei. Azteko eta behin gure betianiko kirolak aurreaka bultzatzeagatikan. Bigarrengo nei laguntzagatik zukaldian. Eta horrela jarraitu, bale? Bale, Apa horka, eta hau palaunak, asteburuna pasa. Eta ez pasa. Jo.